No. Galicia, 4. Que me gusta la calle. Guetaria Tolosa, 2. Sí. Vizcaya, 1. Zumaya, 3. Alas jo jarri. Asko ez ditu gelditu Zumaian, Beretan behar dut zen bezi. Hende egin zer egin. Eta amarro. Dios nago. Orban ahora. Guanyes. Guany, claro.
ez duiten, beste bandetarreko handik, edarra da. Etzioko bandera harra da, baina olako... Guretan ez da posible izan, baina, bueno, ez da nola ikusi zuen barruan, oso... A ber, guardekin oso zaila zela, hasi pentsatzen gu maiatzen honik alpina osatzeko, dela. Eta beste batzuk urte guztixan nahi baldin maila, daleketeteko, ostia, zerbaiten iberri berda, ez dela, ekainan hasiko zangendean enbintzat. Bagenekin Zumaia erdila oso bat horko zela, da zentu hor da pixkat nerviosare bai, ez herri guztian horrean dela, baina gizon guzta haue berriro herrian ilusi hori piztu izan dalako afizi hori ez, azke batean galduta o pixkat herria da igual. Itzalduta zela da, orduan ba, oso guztua. Zumaia, gaina Zumaia harrezan da, irazizte guin, baina irazik, guretzako jaztak, gu oso guztua. Neharrez, ez da zautu neharra, baina esan da neskak behatu tiro zer dan hor. Behatu, Maria gorrixe benetako, rampla guzti hor gorrixe. Osea, que honeatik pentsatze bakarrik gaina Messi dula, enbesteko neki eta izerdi eta negar, ezta? Hau ez lege izilan ipan hemen ziu. Hone eskerrik asko mon torri zen dana, eskerrik asko mon Zumaia gorrixai organizaterren hau dana, eta eskerrik asko ondorritar dana etorri zelako ikusten. Inoiz baina jende gehi etorria gaina, eskertzekoa. Arrampa gorriz ikusi danean, kriston ikusio izan da. Eta gu behintzat, ez da irabazi baina irabazita bezala sentazionak ingauda. Dakaun dana eman dut, eta dakasunean dana eman da, ez bazu irabazten beste izorionak eman, eta gu behintzat guztua dauda. Momentu bat izan da, justu nire horreko baina esan du, behitu zer da, eta buelta eman deuniel izan da impresionante. Argazkia ikusitan ezkamu, momentuetan guretan hautia, ezin da pau. Hasieran ondo tendi hau, baina kosta hintzaiu geltzen da, kosta heltzen da, gero ja pixkanak azitu, segundu bat, bi, hiru, ja palan hau ja pixkati hartzen da, Jurte jarraunien bastante ondo indi haula. Ziagoan galdua. Hoi de pena, han beste jende torri eta, bueno, bastante ondo gitxakan, biderauta, baina zaiatu batzuk eta ezin izan dut. Pena jendiagatik ematen ziren. A ber, dator urtean eberri zer gertatzen da. Dator urtean gaur gertatu da baino irabazten da hobe. No, guztia emakumeak ere pixkanaka jendiak hartzebola, Bai, eta lehiet diote herriko jende gehiagin eskai eta etortzeko, eta danon artean, beraz, txaluko matatzen dut, eta gauza gaurra gutian. Zumaia!
eskerrik asko de bai, Marea Gorrixo ez da perpiztearre. Ni ena Zumaxarra ondarrotarra nabaine gaur, ranplaia zenin da ikusi noteni ranpla guzti Gorrixe. Ena izango Zumaxarra baina, ni gaur neharreño ranplaian zenin ikusi notelako ranpla guzti Gorrixe eta eskerrik asko dale! Handia maitasunean